Nire izena Borja Calvo da, kanpo harremanetako eta ikerkuntzako dekanordea informatika fakultatean, Donostian. Eta gure zentroan, momentu honetan ditugu 2 gradu, bat ingeniaritza informatikoan eta bestea adimen artifizialean, eta 4 master eskaintzen ditugu arlo ezberdinetan. KSI guneak lan egiten du ikuskizun eta arte munduarekin, badaude hainbat arloak sortu ditzazkenak kolaborazio interesgarria. Guretzat interesgarria izango zen kontaktuan jartzea arte munduan eta ikuskizun munduan innovazioa edo berrikuntza garatu nahi dituztenak, batez ere, logikoa ganez gure arlotik, teknologia digitalean eta horrelako arloetan. KSI gunearen rola, nolabait azkenean da kontaktuan jartzea arlo ezberdineko erakundeak, eta nik uste dut oso ekarpena handia da, zoritxarrez ez gaude kontaktuan askotan. Eta hor bai behar dugu nolabait kontaktu hori esartzeko bideak.